Presoa zelda bazterrean bakarrik. Astebete igaro da Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiak Parot doktrinaren aurkako ebazpena eman zuenetik. Espainiako auzitegiak aginduta, dagoeneko aske utzi dituzte Inés del Rio eta Juan Manuel Piriz, baina asko eta asko dira doktrina honen ondorioak pairatzen ari diren preso eta senideak. Gu Jon Lazkozekin izan gara, Jesus Mari Mendinu eta presoaren bikotekidearekin. 22 urte daramatza kartzelan Mendinuetak. 2011 urtean aske behar zuen, baina Parot doktrina aplikatu zioten eta giltzapean jarraitzen du. Gaixo larri dauden presoen zerrendan dago Mendinueta. Bikotekidea eta seme-alabak etxean ditu zain. Sensazio kontrajarriak. Alde batetik, jakin genuenean ebazpena bera izan zen postasuna eta lasaitasuna. Baina horren ondoren izan zen, postasuna bai, baina zuhurtziakin, ez? Bagenekien sententzia horrek suposatzen zuena zela bere alakoan Inez askatu beharko luketela, eta idatzita zegoen eran gainontzekoei ere eragingo ziela, baina inoiz ez gara fido Espainiar gobernuak egingo duenaz, eta naiz eta guk uste sententzia horrek eragina izan behar zuela gainontzekoengan, postasun horren ondoren izan zen, ziurtasuna, zuhurtzia, lasaitasuna, eta orain ikusi behar, ze pausu ematen dituzten. Berez, bera kalera atera behar zuen 2011ko maiatzean 20 urteak beteta. Eta doktrina aplikatuko ziotela jakin genuen 2 hilabete lehenago, baina izan zen abokatuaren dei baten bitartez. Berari jakinarazi zioten eta berak deitu gintuen esanez doktrina aplikatuko ziotela. Beti duzu itxaropen txikitsu bat, ez? Eta ja esaten dizutenean aplikatu diot eta irtera da eta 2021 urtera arte luzatzen da, nolabait, mundua erortzen zaizu gainera. Zezuk bazenukan ja aldez aurretik irterako data bat, bazenekien noiz atera behar zenuen, bazenituen plan batzuk, amets batzuk, amets horiek izaten jarraitzen dute, baina ezin egikaritu. Gainera beraiek, hori bazituzten ja kontuak ateratan, nolakoak izango ziren, ze lagun bezalakoak izango ziren aitateratzean, eta bapatean adin hori iritsi eta pentsatzea 10 urte gehiago. Zarrenak esaten zuen, 21 urte izango ditut, besteak, gehien bat beraientzat igual, ez? Urten gehitze hori, beraientzat eta gero argi dago barruan dagoenarentzat. Ze urteak ez dira alferrik pasatzen, adinez ere guztiak nagusiago, horrek suposatzen duenarekin, espetxean bizitako baldintzen ondorioz ere, osasun aldetik eta kaskarrago, guztia dela korapilo bat dana okertzen duena. Espetxean egoteak ja baditu bere kostuak eta gainera gaixorik egonda okertzen da guztia are gehiago. Ze alde batetik badakigu espetxetan ematen den asistentzi medikua zein txarra den eta kalean gaixotasun arin bat dena espetxean bihurtzen da larrian, dena da desasistentzia falta horren gaitik. Orduan, guzti hau kontutan izan da gaixorik dagoela 10 urte gehiago horrek suposatzen duena adinean aurrera badana korapilatsuago egiten da eta naiz eta eguneroko bizitzan eta daramagun trajinakin eta saiatzen zaren horretaz ez pentsatzen eta momentua bizitzen gogorra da. Ze inoiz ez dakizu zerekin aurkitu bazaren. Antsietate puntu batekin, ez jakintasunak sortzen duen antsietate puntu horrekin. Eta gu bezala saiatzen dira lasai mantentzen, gehien bat beraiek dira gu lasaitzen gaituztenak. Hau izan da ate bat irekitzea, guk salatzen genuen zerbait bertan bera gelditzeko eta kalean egon beharko luketenak aspaldi kalean egoteko,
baina hor jarraitzen dute gainontzeko salbuespenezko neurriak, dispertsioa, isolamendua, gaixo larriak, guzti horrek hor jarraitzen du, eta gainera hori azken presoa atera arte hor egon behar dugu lanean eta beraiekin. Bai, baina gertatzen dena da bere helegitea konstituzionaleko bidean dagoela. Konstituzionalean ez da tramitera onartua izan oraindikan, orduan gaude hor egoera batean ez dakigula zer gertatuko den helegite horrekin. Berez, entzutegi nazionala jarritako irizpideen baitan konstituzionalak ebatzi beharko luke, baina ez denez konstituzionalean tramitera onartua izan, ez. Egun horretan pentsatzen ez igual bai momentuan. Egun horretan ez dakigu noiz izanen den orduan, baina momentu horretan orain pentsatzen bai, ze gauza asko daude lotzeko eta gehiago bizitzen ari garen egoera gaitik, mediatikoki dagoen matxakea gaitik eta bueno, 22 urte egoera honetan eta gero batean ez da erraza.